Ariketa honetan sortu zaizkizuen hainbat zalantza argitzeko asmoa daukat, tutorial honetan. Eskatzen digute, hor dakagun, kono enbor urdin horren azalera, bai? Orduan, kono enborren azalerak kalkulatzeko, berez, bada formula bat. Baina, formula hori erabili gabe ere, kalkula genezake, bai? Izan ere, ezagutzen dugu, konoen azalera kalkulatzeko formula, bai? Eta ikusiko dugu horrekin soilik nola kalkulatu genezake gure kono enbor urdin horren azalera totala, bai? Orduan, ikusten duzuen, irudi horretan, badugu kono oso handi bat, bai? Hor ikusten dugun erpin beltz horretaraino, onaino heltzen den konoa, bai? Eta nik kono horren, kono handiaren, kono osoaren azalera kalkula nezake, bai? Konoen azaleren formula erabilita, bale. Eta kono handi horri kenduko banio hemen goian sortu dezakedan kono txiki hau, bai, baina kono txiki horren albo azalera geratuko litzaidake kono urdinaren oina, beko oina eta albo azalera. Baina hori ez da enbor osoaren azalera, horri gero gehitu beharko nioke goiko oin txikia, bai? Beraz, nire kono enborraren azalera izango litzateke, azalera totala, deituko diogu, AT izango litzateke, esan dugun bezala, kono handi osoaren azalera, hau da, azalera kono handiarena. Horri, esan dugun moduan, kendu beharko genioke kono txikiaren albo azalera, ez? Orduan, kenduko diogu, azalera, albokoa bakarrik, kono txikiarena. Bale. Eta horri ondoren faltako litzaiguke gehitzea kono enborraren goiko oin txiki hori. Orduan, gehitu beharko diogu gero azalera oin txikiarena, bai? Gure kono enborraren goiko oinarena, oin txikiarena. Bale, orduan, azalera totala kalkulatu horretik, 3 azalera horrek kalkulatu beharko genituzke. Ados. Dena den, konoetan, badakigu, sortzaileak behar ditugula. Eta sortzaileak lirateke, kono txikiaren sortzailea izango litzateke, adibidez, hause, deituko dioguna G bat, eta kono handian sortzailea izango litzateke, hause guztia, deituko dioguna G2, bai? Bale, horrek kalkulatzeko, bi triangelu antzeko sortuko ditugu. Hau da, hemen ikusten duzuen moduan, marraztuko dut, bi triangelu antzeko sor ditzakegu, bai? Hementze. Goiko triangelu txikia hau, eta gero osorik daukagun triangelu handia. Ados. Datuak kokatuko ditugun datuak, hause 12 zentimetro lirateke, hause 10 zentimetro, eta hause 5 zentimetro. Ados. Bi triangelu hauetan, antzekotasun arrazoiak aplikatuko ditugu. Eta alde honi deituko diogu X, bai? Bale. Orduan, antzekotasun bi triangelu antzeko ditugunez, antzekotasun arrazoiak aplikatu daitezke. Beraz, triangelu txikian adibidez, bere altura X zati oina 5, izan beharko da, nire triangelu handiaren altura, kasu honetan, X gehi 12, ez? Altura osoa, zati, triangelu handiaren oina, 10. Hau, orain, ebatzita,
10 hori bestaldera biderkatzen pasatuta 10x eukiko genuke ezkerraldean, eta eskumaldean 5 hori bestaldeko guztiari biderkatuz 5x gehi 12 bider 5, 60. Orain, x-ak aldera batera, 10 ken 5, 5x berdin 60. Eta hemendik isa ebatzita, badakigu, izango litzatekela, 60 zati 5, beraz, 12 zentimetro. Logikoa da, ze fijatzen bazarete, bi triangelu antzeko honetan, daukaten arrazoia, bi litzateke. Triangelu txikia, bai, da triangelu handiaren erdia, hau da, biratu. Triangelu handiaren oina 10 da, triangelu txikiarena 5, hain zuzen erdia, bai. Edo, triangelu handia da, txikiaren bikoitza, bai. Horregatik, antzekotasun arrazoia, bi litzateke, 10 zati 5, 2. Bueno, behin x edukita, nik nire G1 eta G2 topatu beharko ditut, hau da, hipotenusa txikiarena G1 eta gero esan dugun moduan bestea, G2, triangelu handiaren hipotenusa. Bai? Bale, Pitagoras aplikatu beharko dut, bai, triangelu txikian G1 ateratzeko, baita triangelu handian G2 ateratzeko. Edo, konturatzen manaiz, antzekotasun arrazoia bi dela, triangelu txikiko G1 izango da triangelu handiaren G2-ren erdia. Baina, goazen Pitagoras aplikatzera, lehenengo triangelu txikian, beraz, G1 dela triangelu txikiaren hipotenusa, izango litzateke, bi katetoen batura, bai? Orduan, baturaren, karratuen erroa. Orduan, G1 horretan, hipotenusa, izango litzateke, alde bat, kasu honetan, x kalkulatu berri duana 12 berbi, gehi beste katetoa 5 berbi. Eta hause, ebazten baduzue, honek emango lizueke 13 zentimetro. Nik beraz, badakit G2, bikoitza dela, zeantzekotasun arrazoia, bi da, baina hala ere frogatuko dut. Atera beharko zait, 26. G2 kalkulatzen badut ere Pitagoras bitartez, badakit, izango dela, triangelu handian, altuera guztia, hau da, x 12 zen, gehi 12, hau da, 24 berbi, hau da kateto bat, gehi beste katetoa 10 berbi. Eta hau, ebazten baduzue, ikusiko duzuen nola, esan dugun moduan, 26 zentimetro emango lizueken. Bale, behin, kono bien sortzaileak edukita, lehen esan ditugun azalera guzti hauek kalkulatu ditzazkegu, bai? Orduan, azalera totala hause kalkulatzeko, bai? Lehenengo kalkulatu beharko ditugu beste azaleratxo hoiek, bai? Orduan, lehenengo azalera kono handiarena. Azalera kono handian izango litzateke oinaren azalera, oin, gehi kono horren albo azalera guztia. Bai, bere azala izango litzateke hauen batuketa. Orduan, segundu bat. Beraz, nire kono handian bere oina zirkulu bat denez, ni badakit, zirkuluen azalera pi R berbi dela, kasu honetan R handia, bai? Ze kono handiaren erradio da. Bai? Eta albo azalera konoetan, jakin badakigu pi R bider sortzailea dela, bider G. Kasu honetan, kono handian, pi bider R handia, bider bere sortzailea, sortzaile handia G, bi. Orain, baloreak ordezkatuko ditut, pi bider erradio handia 10 berbi, gehi pi bider R handia 10 bider G handia 26. Bale. Eta guzti hau eraginda, honek emango liguke 1111 zentimetro karratu. Beno, orain, A albo kono txikiarena. Vale. A albo, bai, albo, kono txikiarena. Vale, kono txikia. Hauxe, kalkulatzeko, konoetan esan dugun moduan, albo azalera pi R bider sortzaia, pi RG litzateke. Beraz, gure kono txikian,
pi, bider bere erradio txikia, bider g, bere sortzailea, kasu honetan g bat. Orain datuak ordezkatuko ditugu, pi, bider, r txikia dela 5, bider g bat dela 13. Hau eraginda, honek emango liguke 204,2 zentimetro karratu. Eta geratuko litzaiguke a oin txikiarena. Vale. Gure oin txikia, a oin txikia, kalkulatzeko, badakigu, oin txiki hori zirkulu bat dela ere bai, beraz, bere azalera, pi, r, berbi litzateke. Eta datuak ordezkatuz, pi, bider, 5 berbi. Hauxe, eraginda, 78,5 zentimetro karratu. Datu guztiak edukita, gule kono enborraren azalera totala kalkulatuko dugu. Azalera kono handiarena, 1191. Ken azalera albo azalera kono txikiarena, 204,2. Eta hause gehi oin txikiaren azalera, 78,5. Eta hau eraginda gure emaitza lortuko dugu. Honek emango liguke 1005,3 zentimetro karratu. Hau litzateke, beraz, gure kono enbor horren azalera.